Bueno, hemen nahi gea herritarren arteko auzolan bat burutzen, eta inguru honetan ikusten dugu daudela barrakoiak. Gerra ondorengo errepresaliatuak hemen aritu zian lan behartuak egiten, Jaizkibelgo errepidea egin zuten, hain zuzen. Eta orduan, etxetxo memoria historikoaren taldearekin elkarlanian nahi gea, eta hemen elkartu gea alde batetik egin ditugu lan batzuk eta burutzen nahi gea, garbiketa lanak, aztarna hobe pixatagerian usteko, edozein ikusi ahal izateko, gure historiaren parte delako. Eta baita ere, bai omenaldi bezala eta denboran iraungo duen zerbait bezala, baso bat sortzen, gure ditzen diogu memoriaren basoa, eta baita ere esaten dugu basoaren memoria, egia berreskuratzen bertako basoa. Eta gaur atzidea landaria jartzen, gutxi gora bera, nahi ditugu sartu 250 landare edo, eta gehienadia bertako aritza, Jaizkibelgo ametsa, eta gero urki batzuk, urritzak, artelatza, arte batzuk ere bai, agin batzuk ere frogatuko dugu, zagarminak, dena bertako espezieak, ez? Eta, asmoa da, hemen lehenagotikan egin den lan baten jarraipena dau. Duela 25 urte aldatu zian Orbeian ikusten dugun arizti hori, garatzen ari da, eta orduan espero dugu gaur jartzen egian landarea, hemendik 25 urteare baso gazte bat izatea, eta gure ondoren guai eta utzi nahi diogu baso hau, ez? Eta, asmoa honen helburua da, pixka bat ezagutaraztea, bertako historia, eta baita ere naturaren berreskurapena, balore bai historikoa eta bai naturala berreskuratzea, eta bi gauza horiek uztartzen saiatzen ari gara.